baina orain gontan eskatuko dizuena da egitea kiniela bat zuek zuen buruari buruz saio honetarako, alegia, zertan moldatuko zera terondo, zertan ez, zenbateko apustu egingo dezuen zuen buruan alde, edo ondokoen alde, eta hoxe da. Apustu eginta asmatzea, zaila dago arraioa. Mundu ontara inorrez baita, dena jakinda jaioa. Alden bezela naizta goizetan, izan nahi nuken jaioa. Nere fuertea beti izan da, bazkalosteko saioa. Atzo parranda egin nuen tan, ezin nuen egin alde. Eta oraintxe norden hobean, gai jartzaileak ingalden. Atzoko ura ez da irtengo, neretzat orain debalde. Beraz atzean ditudanekin, apustu ingo detalde. Jaiak direnez izango dugu nahiko barre, nahiko broma. Super xagure azalduko da eta gairen bat sakona. Ta apustutan aplikazio hoietan naizenez ona. Propio poto ere egingo dut oraintxe bertso honetan. Kompetitiba berez ez naizta, hortaz nerekin pakea. Hiru hauek igual izan dute txapelketetan artean. Baino zeo zer probatu behar da eta hor da nere suertean. Puntu erantzunetan naiz ona, hau da nere punto fuertean.